Kaixo, Beasain Institutoko Ekonomia Mintegiko irakasle bat naiz eta oraingoan ba enpresa eta negozio ereduen diseinua ikasgaia aurkeztuko dizuet. Ikasgai honen helburuak bi dira batez ere, eh? Bata da enpresaren ezagutzara hurbiltzea eta bestea da ba negozio eredu bat diseinatzea, ba ikasleen sormena sustatuz. Ikasgaiaren izenak dioan bezala, ba, batez ere lantzen da, ba, bueno, enpresa zer den, ze mota dauden, eta enpresa horrek dituen sail edo departamentu bakoitza aztertuko da eta landuko da. Horretarako, lanketa bi modutara egiten da. Alde batetik eduki teorikoa daude eta bestetik praktikoak. Eduki teorikoen aplikaziorako, ba, ikasleek taldeka enpresa bat sortuko dute. Eta eduki praktikoei dagokionez, ba, ikasleak, ez, ba, enpresako departamentuetan, ez, ba, erabakiak modu eraginkorrean hartu ahal izateko, ba, ezagutzak eskuratuko dituzte. Ebaluazioari dagokionez, ba, esan bezala, talde lan bat egingo da, talde lan hori horren txostena aurkeztu beharko da, idatziz eta hoz defendatu beharko da. Eta ebaluazio guztietan egingo da hau. Eduki praktikoei dagokionez, ba, ebaluazioan zehar, gaitegia gehitzen doan enean, ba, pixkanaka, ba, hiru praktika desberdin egingo ditugu. Eta horretaz gain, ba, gelan egiten den lana eta izaten den jarrera ere ebaluatuko da. Ikasgai hau egiteko, esan behar da, ba, lehenengo maila, lehenengo batxilergoan, ekonomia egitea ez duela axola. Bi ikasgai independente dira eta zerotik ikasten gara. Eta ikasgai hau ere, ba, ingelesez egiteko aukera egongo litzake taldea osatzen bada. Honela, ba, aukera paregabe izango litzake, ba, bueno, enpresa mundua ezagutzeaz gain, ba, gure ingeles maila ba, zabaltzeko. Erabiltzen ditugun baliabideak, ba, alde batetik, apunteak banatzen dira eta azalpenak eman, eta saiatzen gea ba egungo ba egoera errealenekin konparatzen eta ikasleen parte hartzea bultzatzen da. Eta baliabide digitalak ere erabiltzen ditugu batez ere ba talderan hori egiteko eta aurkezteko. Zertarako balio digu ikasgai honek? Bueno, ba, hainbat etorkizuneko hainbat ikasgaietarako oso baliagarri izango zaigu, adibidez, ba, enpresen administrazio eta kudeaketa, ekonomia, edo antzeko gradu desberdinak, ingenieritzan ere honelako lanketa egiten da, zuzenbidean, humanitatean, bueno, gradu, edo zen gradu bikoitzetan, eta nola ez gure eguneroko bizitzan. Beraz, etorkizunean ikasketa hauek egitea pentsatzen baduzu, ba, animatu zaitez.